Kaixo ikusentzule eta ongi etorri berbagai saiora. Gaurko honetan Felix Urkola izango da gure elkarrizketatua, bide azpiegituretako eta lurralde estrategiako diputatua hain zuzen ere. Agintaldia martxan zela hartu zuen kargua Maria Ubarretxenari erreleboa emanez eta gaur gurean izango da. Galdetuko diogu Gipuzkoako bide azpiegituren egoerari buruz, baina baita ere eta nola ez Debagoienekoei buruz. Tolosan jaiotako lazkaotarra da Felix Urkola. Zuzenbidean lizentziaduna eta administrazio publikoetako gradu ondokoa da. 1989an izendatu zuten bere herriko alkate, eta 8 urte geroago bide azpiegituretako departamentuko kudeaketa eta plangintza zuzendari. Gaur egun betetzen duen kargura iritsi aurretik, diputatu nagusiaren kabinete buru izan zen, eta esan daiteke ondo ezagutzen duen eremu batera iritsi dela Maria Ubarretxenari erreleboa ematerakoan. Errepideetan ziklo berriaren oinarriak finkatzen jarraitzea, digitalizazioa eta Gipuzkoako bide sarearen jasangarritasunean jauzia ematea dira agintaldi honetako erronka nagusietako batzuk. Felix Urkola, kaixo eta ongi etorri berbagai saiora. Kaixo Larraiz, plazer bat zuen artean izatea. Agintaldia martxan zela hartu zenuen zuke kargua, hain zuzen ere Maria Ubarretxena Jaurlaritzako bozeramaile kargurako izendatu zutenean. Aurretik ortea, departamentuko zuzendaria izan zara, diputatu nagusiaren gabinete buru ere bai, ezagutzen duzu ondo aldundia eta baita ere departamentua. Alden dia dago, orain arte izan dituzun karguen eta orain diputatu karguan zaudenetik? Alde nabarmen txiki bat izaten da, azken ardura bakoitzaren azken figura hori azpimarratzean, baina egunerokoari dagokionen ez nuke esango garai bateko zuzendaritza, eta gaur egungo lanei dagokionen egia da diputatu nagusiaren gabinete buru izateak, beste ardura batzu dauzka, baina askoz ere plano izkutugoan edo atzeragoko planoan egoten zera, eta hori ere pertsona bakoitza nolako ageran aldaketa nabarmena izaten da. Nola definituko zen dituzke diputatu urte hauek? Nik diputatu izatea urte batzuetan herriko alkate ere izan naiz, eta guztiak uste dut zaku berean sartuko nitukela ez. Balorazio bat egiten denean ez dago inongo zalantzarik, eguneroko zailtasunak gaindituta edo pasata ere, balorazioa benetan positiboa izaten dela, neurri batean bazuk zure zerbitzu bokazio hortatik herriari ematen diozuna gauzatuta ikusten dezulako. Orduan, nik uste dut oso positiboa dela, eta azpimarratzakoa gainera gaur egun askotan esaten denen publikotasun hortako bokazio gutxi dagoela edo zailtasunak daudela, eta guztion artean ere segurona ez dugu bokazio hori errazten. Urtebete gelditzen da agintaldiari amaiera emateko. Zein dira agintaldiko proiektu garrantzitsuenak une honetan, Felix? Eta zein da ejekuzio maila une honetan? Legealdi hasieratik batez ere, Gipuzkoa bere osotasunean hartuta maila ezberdinetako erronkak esango nuke, baina bai lantzen etorri gara, batez ere bidasoa ingurun dagoen trafiko arazoa, han dauden intentsitateak, Irun Hondarri bitarte hortan dauden gabeziai bide azpiegituratatik aurre egin nahian, eta gero hartuko bagenduke gaitasun handiko sarea, Andoainen gaur egun daukagu korapilo, askatu beharreko korapiloa. Eta horiekin batez ere proiektuei dagokionen. Nik uste beste erronka bat badaukagula baita ere departamentu bezala eta bide sare osoa hartuta, dala behin azpiegiturak eginda, azpiegitura horiek erabiltzaileei eskaini behar dien zerbitzuarekiko. Bai segurtasun aldetik, bai ekiditearren egon daitezken istripuak, istripu horien ondorioak, eta bide hortan ere pausoak eman egin dituzke. Diru kontuetan sartuta, Felix, departamentuaren aurtengo aurrekontua okerrezpanago 119 milioi eurokoa da, Aldundiaren aurrekontua 1296 ingurukoa, 110 bat zuen departamentuentzako holaxe da?
Bai, departamentua hartzen baldin badegu bai, ez dugu ahaztu behar, bide sareai dagokionen departamentutik zintzilikatzen dula baita ere bidegik, eta hor beste 213 milioi inguru aurrekontua daukagu, guztira hartuta beraz, 330 milioi inguruko aurrekontua Gipuzkoako bide sare osoari bideratuta. Eta nola banatzen dira diruak? Ze hor pentsatzen dute egongo dela, lan batzuk egongo dira mantenuarekin lotutakoak, eta beste batzuk proiektu berrietara egoketutakoak. Pixkat, balantza nola gelditzen da? Bai, lehenik eta behin azpimarratuko nuke, momentu honetan bide azpiegitura departamentua dala baita ere lurralde estrategiako departamentua. Kopuruari dagokionean, seguru ona bigarren zati honek zenbaki txikiguak, bastantez txikiguak ditu, baina eginkizunei dagokionen bai dago bi atal horietan banatuta. Eta ondo zenion bezala, alde batetik eta nagusiena dagoena mantendu eta hobetzea da gure erronkaik nagusiena momentu honetan. Esango nuke osotasunean 85 milioi bideratzen dira ohiko mantenua, gure zerbitzua errepidetan ematea, bai bigilantzia aldetik, bai gertatzen diren istripuen ondorioz edo deterioaren ondorioz berritu beharreko gauzak, eta errepiden egoteko horri, bai bidegi eta bai departamentua bere osotasunean hartuta, kopuru horiek izango dira. Eta gero, inbertsio berritze lan horietan, beste horrenbesteko bat daukagu. Segurtasunari ere garrantzia handia ematen dio departamentuak, egueneko istripua dugu danok oraindik ere buruan. Segurtasuna indartzeko eta Gipuzkoako errepideak europear legedira egokitzeko inbertsioei buruz galdetu nahi dizut. Zer nolakoak dira gaur egun ezartzen ari garen segurtasun neurri berritzaileenak? Behar bada esfortzuik nagusina A15ko tunelak berritzean izan da, 83 milioi inguruko inbertsio bat izan da, duela aste batzuk irikitzen zen 8 urteko lanen ondoren, eta hor, tunel horietan ezer gertatuko balitz, bai ebakuazioak direla, bai prebentzio aldetik denborarekin ikusteko kontuak jasotzen dira. Ez dira A15koa bakarrik, duela urtebete edo Lesarriko tunela beste 23 milioiko inbertsio batekin berritu zen zentzu eta norabide berean, eta gero badaude beste ekimen batzuk, behar bada tunelekin edo segurtasunakin zer ikusia zutenak, baina bai teknologi berriak errepidean aplikatzeari dagokionen. Ene batean esaterako, jartzen ari gera, eta espero dugu urte bukaerako hainbat sarrera irteeratan, kamikazen aurkako sistema bat ezarrita edukitzen, norbaitek kontrako norabidean balin badator, abisatu dezagun eta jakin dezan ze egoeratan gauden. Era hortako segurtasun neurrik teknologi berriak aplikatuz ere abian jarri nahian gabiltzen. Hala eta guztiz ere istripuak egoten dira, tasa nun daukagu Gipuzkoan, kezkagarria da, ez? Istripuen kopurua bera doan zerbait da, bai kopuruei dagokionen eta batez ere baita ere larritasunei dagokionen. Gero egia da, gertara bat egoten danean, kopuru edo zifra horiek alperrik direla. Orduan, nik hemen uste dut bi elementuri heldu behar diogula aurre egiteko, eta bat da zergatik edo zein den arrazoi nagusia, eta arrazoi horiek ezagututa ere, aldan guztia eguneroko mantenu horrekin, eta batez ere prebentzio lanakin, gero istripua gertatzen direnean ondorioak ere errepidean guztiontzako izaten dira, bai retentzioak direla edo berandu iristeak direla, baina batez ere prebentziotik abitu eta bigarren zati horri ere helduz. Debagoienera etorri nahiko nuke, asko luzatu gabe. Gure errepideetan trafiko dentsitatea ez da, lurraldeko beste eremu batzuetan bestekoa ez da. 2024ko datuak ditut nik hemen eskuartean, egunero 17.000 bat ibilgailuk zeharkatzen dute, Eskoriatza eta Araba arteko muga eta Bergara eta Eibar artekoak 22.000 ibilgailuk inguruk. Gaur-gaurkoz debagoienean dugun errepide sarea nahikoa da dugun trafiko dentsitate honetarako? AP batari dagokionen, baietz, esango nuke. Aipatu dezun 22 hori 33 bat bihurtuko da Mendaron,
45 batea iritsiko da Zarautzen eta Donostia iristen goazeneran 58.000 ingurukoa esango nuke. Konparaketa bat iteko aurrez aipatzen nuen Andoaingo korapilo askatzea hortan 70.000 ibilgailu dira egunero pasatzen dienak. Eta horietatik 20% ibilgailu astunak. Orduan, ikuspegi hortatik AP batak bai ematen dio etorkizuneko kapazitate gaitasun handia dauka. Bueno, honetan okerrezpanago ez dago aurreikusita eraikuntza handirik Debagoienean, mantenu lanetara begira dago gehiago diputazioa gure baiarari dagokionean? Bai, ohiko mantenua dana, ez? Momentu honetan bertan Bergarako, AP batean Bergarako zatian asfaltoa berritzen ari gera. Iaz beste maila batean Arlabango igoeran 3 milioiko inbertsio bat egintzan mendiari eusteko, eta gero hainbat proiektu txikiagoak direnak, aste honetan bertan hasi da Bedoñako historikoa den bidearen zabaltzea baita ere, eta era horretakoak. Gero mantenu aldetik, Elgetako bidea begi reasfaltatu da, Angiozarkoa ere bai, ez era hortako mantenu lanak. Eta gero AP batean zerbitzu areai dagokionez eta baita ere hainbat berrikuntza, ostiralean onartu genuen Arrasate eta Eskoriazako zerbitzu gune horietan ibilgailu elektrikoa kargatu ahal izateko zerbitzua jartzea, 4,2 milioikoa izango da bai Arrasate Eskoriazatik hasten gea, Hernanikoekin batera, eta orain arte egin diren elektrifikazio lan horiei jarraipen matematiko. Eskoriazan baita ere peajea berritu berri da, eta era hortako hobekuntzakin sare proiektu berriak kenduta. Kanpazarko bidea aparte utzita. Orantxe galdetuko dizut, aurretik Bedoña aipatu duzu, lanak hasi dira, ze iraupen izango dute, nola aurreikusten dituzue? 5 hilabeteko epea da. Obra kopuru aldetik 700.000 euro pasakoa da, baina bai da egunerokoan molestiak sortu ditzazken bat, makina lanean nahi dalako, bide estu batean ibilgailuak eta espero ezagun eragozpen handi gabe jutea, eta 5 hilabete horien barrun obra bukatu duta, eta 5 metroko errepideoi 2007an hasi zanetik 2026an bukatuta izatea. Bukatuta ikustea. Bizkaiko lotunea aipatu duzu, Kanpazartik, horre Lurrazpiko tunela egiteko aukeraren inguruan entzun genuen, biribilgune bat Kanpazarreko tontorrean bebai, zertan dira gauzak, Felix? Hitzarmen bat sinatu zen, Bizkaiko Foru Aldundiarekin. Bizkaiko Foru Aldundia da proiektu hau gauzatzen ari dana. 2024ko urte amaieran sinatu zen egin zen esleipena proiektu idazteko, eta okerrez balin banabil 42 hilabeteko prozedura bat du. Orduan, pixka bat Bizkaiko Aldundiaren eskutan dagoen proiektu bada, Gipuzkoan eragina horren bestekoa ez dalako. Epea aipatu didazu, edo ezin leike esan oraindik? Horrena, proiektua idazteko... Ikaragarrizko proiektua da, egia esan. Bai, proiektua handia, eta epeak ere beharrezko proiektu idazketak, alternatibak direla, behin betiko proiektua direla, eta gero jende aurreko esposizioak, behar dien txostenak eta guztiak barneratuta, 42 hilabete dira, 24 urte amaieran hasita, 28an egongo gineke proiektua idatzita izateko. Idatzita bukatuta egoteko. Hortik aurrera ejekuzioa etorko litzake. Ejekuzioa, lizitazio eta beste. Galdetu nahi dizut, errepiden atalean Bergara ekialdeko saihesbidearen inguruan, hor deskargatik eta autopistara sartu bitarteko pare bat kilometroko tramoa dugu, oraindik zabaldu gabekoa. Mahai gainean duzu proiektu hori? Proiektu horren, tarte horren zabaltzea, haserako proiektuak jasotzen zuen. Egia da, nik uste, 14.000 ibilgailu pasatzen direla tarte hortan, 8.000 inguru peaje hortatik ateratzen direnak,
eta gaur egun dagoen ibilgailu kopuruarekin ondo funtzionatzen ari dena. Eta inbertsioak eta egiteko inguruko maldai begiratu besterik ez dago, obra konplexua izango litzeke, eta gaur egun ez dago proiektu hori mahai gainean. Baina etorkizunean nola ez beharrezkoa balitz aurre ikusitako proiektua bai. Orain goz behintzat geldirik dagoen kontu bada. Galdetu nahi zute bai, Elgetako saihesbidea daukagu biribilgune bat 3 irteerakin da 4. hor geldirik dagoena. Berriki ikusi dugu gainera Basalgo parke eolikoa egiteko baimena eskatzen duen Arena Power enpresak txertatu duela saihesbide hori bere proiektuan. Ez dakit Aldundia honen gainean, jakinaren gainean dagoen, hau hor geldirik dagoen beste proiektu badan, ez? Bai, proiektu honetan ere, esango nuke 2007 inguru hortan proiektu bat saihesbidearena idatzi zala. Garai hartan 11 milioi inguruko aurrekontu bat zuena, gaur egun hoi estrapolatu ezkeo izugarrizko kopurua aterako litzeke, 1500 inguruko ibilgailu kopuru batekin, eta ez da gaur egun Aldunditik lantzen ari garen proiektu bat. Errepide hortan bertan badaude beste hainbat puntu balanketa bat eskatzen duenak. Aurreko edo martxan dauzkagun proiektuak amaitzear goazen bitartean heldu nahiko geniekenak, eta erabiltzaileen ikuspegitik onura bat ere izango, adibidez Bergaratik abitu eta Elgetako bidean San Juango tarte hortan dauden industrialdea eta bide horren zabaltzeak ere aurreikusitako proiektuak dira, pixkana heldu nahi zaienak eta lehentasun bat ezartzezko adibidez hortik hasiko gineke. Beraz, San Juango rekta ere aurreikusita dago handitzea? Aurreikusita zan, eta batez ere horko industrialdeak eta sortzen duten mugimendu hori kontutan hartuta, bai izango litzeke lantzen edo begiratzen berreskuratu nahiko genduken proiektu bat aurrera begira. Bidegorri eta Bideberden atalera egingo dut salto orain, Feliz, galdetzeko zer esana ematen ari den Basko-Nabarro trenbidearen lehintzaldeko trazatuari buruz. Bada nobedaderik, Feliz? Bai, proiektu hau ere historikotzat joko nuke. 2007an idazten da lehenengo proiektua Basko-Nabarro horren ibilbidea berreskuratzeko. Gero eten bat egon izan da, eta esango nuke 2015ko legealdian bai, nik 2019koan aipatuko nuke, beste ardura batzuki, baina proiektu hauei baita jarraipen bat egiten nien bidetik, gogoan dut nola garaiko Jose Ramon Zubizarreta Eskoriazako alkateak behin eta berriz Aldundiko atea jotzen zuen proiektu honekin, eta hor ja berriro berreskuratu eta abian jarri ziren hainbat pasu. Barruan nola bideratu, nundik gauzatu, eta egia da 2023ko legealdian, Maria Ugarretxena diputatu izendatzen danean edo diputatu danean baita ere proiektuenekin lehenengo pausoak ematen dira, berreikustea 2007an idatzitakoa, gero hor leheno aipatu dezun aldaketa ematen da, eta 24ko hortan beste kontu bat ere ematen da. Dala, bide azpiegitura departamentuak bidegorrien mantenu oso hartzen du eta hainbat proiekturen kudeaketa edo ejekuzioa ere bai. Orduan, hau da proiektu horietako bat, eta orduan, departamentutik eman diran pasoak dira, 24an hasitako bide horri, 25ean berrikusten da 2007ko proiektua, ze egoeratan dagoen, hobera ez da jun, kalteak ere handiak ez dira izango, baina 2007ko kopurua, 6 milioi tardiko proiektu zana, gaur egun 12 milioi pasako proiektu bat bihurtzen da, 25ean lan eta horiek egiten dira, eta orain ja hurrengo pausoak eman nahian gaude. Fasek azatitudan proiektu bat, eta aste honetan ez balin bada, datorren aste hasieran aterako genduke lehenengo 2 tarten proiektu idazketa, Eskoriazatik Zarimutz bitarteko proiektua, eta pixkanaka lanketarekin jun. Egia da, babestutako ondare ikuspegitik babestua izan dela ordutik ona baita ibilbide honek, eta bi tarte horiek erakutsiko digute beste guzti ere nola landu behar den. Tunelak batzuk egoera honean daude, besteak ez hain honean, eta baina bai pausoak ematen
nahi degunez, baizik eta bagatozen proiektu bat dela. Hau informazio berria da guretzako, plangintza beraz eginda dago eta faseka erabakitaia. Bai, proiektua bere osotasunean hartuta, bai arrazoi ezberdinengatik, batez ere, aipatu dituten kontu horiengatik, zarimuz bitartekoak, kasu hortan tunel bat trazatu aldetik zehatzen da besteak pasatzeko modune egongo liteke, hirugarrenetik bosgarren tarte hortan daude tunelak egoera txarrenean, batez ere goruntz guazen einean, eta gero baita ere egia da azkeneko tramoan mugatik lehinz bide hortan badagoela beste tarte bat ere, eta eragilekin izandako bileran batean azpimarratu zen, horren onura ere egon zitekeela Arabatik atozen einean zatu hori luzatzen delako, eta horrekin ere hasia gaude pleguak idatzi eta beste biekin batera, naiz eta tarte baten ezberdintasuna izan aurrera egiteko. 12.000 euro aipatu dituzu? Bai, 12.000 euro da 2007ko proiektua eguneratuta. Gero, zenbakio izenbatekoa dan, aterako digu ja proiektua idatzitako. Aipatu duzu, tunelak, zubiak ez daudela egoera onenean, trazatu berdina mantendu halko da? Helburua trazatu berdina mantentzea da, eta baita ere garai hartako elementuak bere hortan mantenduz. Esan dut, babes bat badauka, baina nik uste dut proiektu honek baditula hainbat esanai, historia baten berreskurapena, herri baten berreskurapena, lurralden arteko lotura, eta nik uste dut guztiontzako onuragarria litzekela aisialdiako edo bizikletan edo oinez ibiltzeko, naturarekin erlazio bat edukitzeko bide bat izatez gain, beste hori berreskuratzeko gai izango baginak baita ere. Eta zentzu hortan, bai Basko Nabarroi dagokionen, edo bai beste elementu askoz txikiu batekin, momentu honetan adibidez, Eskoriaza Aretxaoleta bidegorria lan batzuk, mantentze lan batzuk egin diranean, ikusi da Aretxaoletako azpiko pasoa ez dagoela behar bada era egokienean, ez? Hor gure asmoa da, eta udalari ere ala trasladatu genion, egoki ikusten bale mazan, Basko Nabarroakin lotutako mural batzuk edo egitea, pixka bat guztion kontzientziak ere izan dezan hor proiektu honetan zer ikusia. Felix, orduan lan hauekin lotutako baldintza pliegoak noiz irtengo diren badakigu? Espero dut aste honetan, datorren asten hasieran ja publikatuta izatea. Badaude hainbat eragile, urten zan, bebai plataforma bat, Gipuzkoako beste puntakuok harremanetan egon zarete eragileekin aipatu duzu? Bai, bilera bat izan genuen, egia esan, lantzen ginatu zen proiektu bat, udalakin harreman batzuk, jakinen gainean jarri genuen Eskoriazako udala eta Aretxaoletakoan ere komentatu genuen, beste gai batzukin izandako bilera nola lanketa horiek egiten ari ginen, plataforma hau sartu zen, nik oinarri batean eragileen parte hartzea uste dut importantea dela, orduan bilera bat izan genuen, eta guk hemendik aurrera ere bailarako edozeinekin elkarlanean proiektu hau aurrera ateratzeko presta. Bidegorrietara etorrita Felix, Debagoienean 8,2 kilometro erabirritu dira, Aretxaoleta Eskoriatza, Bergarantzuola, hortxe daude. Hemen eskuduntza saltza handia, esango nukenik dagoela, departamentu diferentiak, inkluso erakunde diferenteak daudelako horre sartuta. Bergara Elorrik hiriburuz galdetu nahiko notzuke, hor tarramotxo bat dago egiteko, eta gero Antzuola deskarga, pixkat horbe gehitzen dalako beste tramu bat. Ez dakit diputazioko zure departamentuko eskumena den, edo bestela den? Zuzenean ez, baina Aldundiarena izan da, Elorregiko pare hortan aipatzen dezuna, egia da tarte bat badagoela enpresan aurrean, bidegorri bezala ez, kasu honetan, enpresak, aktibidadeak, urak zer esan asegurona kasu hortan baduelako, kasu hortan importantena da, pasatu dilikela eta oinezkoak... Tabex enpresare inguru horri buruzari geha. Eta, Antzuola Bergarai dagokionen, ez da departamentukoa, ni dakidan arte, bere egunean tarte bat egin zen, orain amaitu berrik dira bai urak eta Aldundian arteko tramoa, eta okerrez balin banabil, Bergarako udalak lizitazioa aterata dauka,
udal tartea izango litzeken bidegorriarena. Ez dira proiektu errezak izaten, egia da, ez aldundi bezala bakarri, baizik eta gero uztartu behar direlako bidegorri bat egitea obra hidraulikotako lan batekin, erakunde ezberdinak, erabiltzaileei luze juten zaizkienak eta administrazioen prozeduratan epe horiek nahi baino luzexeago bihurtzen direnak. Bai. Bueno, bestelako kontuetara etorrita urte eta erderi darama zabalik Bergarako Hondartza baserrian dagoen bidegiren autobideen erabiltzaileendako zentro berriak. Zenbat kontsulta egiten dira hor eta batez ere ze kontsulta mota egin daitezke? Mota guztitako kontsultak eta bai izan da urte honetan, iazko maiatzean ireki izan eta aurten artekoan 7.000 erabiltzaile baino gehiago pasatu dira Hondartzatik. Hortik aparte online egin daizken kontsultak edo, baina bai da kopuru bat nun ikusten dan zerbitzu hori bailaran jartzeak ekarpen bat egin duela. Bueno, gero abiatu deskontu sistemari buruz galdetu nahi dotzut, erosoa da erabiltzea, gero eta leku gehiagotan erabili dezakegu gainera, galdera Debagoienetik da, eta Arabarekin eta Bizkaiarekin mugago den honetan, noizko sistema bateratu bat, pixkat deskontua aplikatu ahal izateko lurraldetik aldatzen geanean ere? Bueno, egia da, 3 lurraldeak geure sistemak dauzkagula, ez dela hain erraza uztarketa horiek egitea, Arabako tartea oso laburra dan bezala, Gipuzkoako tarteak errepide sare guztia hartzen du, Bizkaiak antzeko sistema edukiko luke, bai, erabiltzailearen ikuspegitik ona litzake, erakunde aldetik ere bai, baina ez da hain erraza harmonizazioi ematea 3 erakundeen artean. Jarraituko dugu lan hortan eta epe motzean posible otetan. Bueno, agintaldiari urtebete gelditzen zaio, Felix, eta elkarrizketa bukatzen joateko preste egongo litzake, Felix, agintaldi amaitu ostean, zer egin hauetan jarraitzeko behin probatuta zer nolako hartura den? Bat, ez dagokit niri hori esatea, nik bai ulertzen detena eta hasieran esaten nunakin lotuko nuke. Ni herrigintzan ikuspegitik dagokidan lekutik lanean aritzeko preste egon naiz eta preste egon naiz. Eta gainera jendea konbidatuko nuke herrigintza hori erakundetatik ere egitera, pausoa ematea, oso balorazioa positiboa egiten dalako. Baize, korapiloak badaude askatzeko, ez da? Asko, eta baina horixe da, azken finean animatzen zaituena baita, korapilo horiek naiz eta oso estuak izan, pixkana askatzen joatea. Oso ondo, Felix Urkola, bide azpiegituretako eta lurralde estrategiako diputatua eskertzen dugu benetan, etorri izana eta gure galderak erantzun izana. Hurrengora arte. Zuei eskerrak aukera emateagatik. Hurrengora arte.